Kaixo, bigarren bideo honetan eraso bikoitzari dagozkion ariketak egingo ditugu. Ariketen bideo bakoitzean egingo ditugu 12 ariketa. Eta hor pantailan ikusi dezakezue ze ariketa zenbaki dan. Orduan hasiko gara 251 garren ariketatik eta 252 arte egingo ditugu. Gomendatzen dizuet, nire azalpena entzun aurretik, bideoa pausatu eta saiatzea ariketa zuen kabuz egitea. Ariketak egiten saiatzea oso garrantzitsua da, zeren eta kontzeptuak askoz ere indartsuago grabatzen dira gure buruan. Beraz, hori, gomendioa da, saiatu eta, saiatu momentu batez eta ikusten baduzu zarela kapazak erantzuna aurkitzeko edo aurkitzen duzunean, nire esplikazioak entzun. Orduan, saiatuko naiz apurtxo bat, posizio bakotzean, azaltzen nik zer ikusten dudan eta zein den apurtxo bat nire pentsaera. Orduan, hasiko gara esan dudan moduan 201 garren ariketarekin. Eta nik hemen ikusten dudan lehenengo gauza da, erregina ez balego, dorreak, erregina beltza ez balego, dorreak xake bat emango lukeela azken hilaran, ez ba? Orduan, zer bururatzen zait? Erregina hona ekarri, eta erregina eta alfila nago mehatxatzen, ez ba? Zuek esan dezakezue, baina erregina jana aldugu, ez ba? Eta erregina irabazten dizut. Baina ziren esan dudan moduan, erregina lehenengo filatik badoa, xake hau dekot, eta ikusten baduzuro konturatzen bazarete, beltzen aukera bakarra da, erregina atzerantzak artea, baina horrek ez du xake ematea zaielteko, xake ematea zaielteko nahikoa. Zekurrengo jokaldian dorrearekin erregina janda, xake emate litzateke. Orduan, nik mugimendu hau eginda gero, ikusi dugu ez dela posible erregina zuria jatea. Eta daude bi pieza mehatxatuta, ez ba? Orduan, beltzek zer egin beharko dute? Bi piezak babestu. Alfila mugitzen badugu, ikusiko dugu lehenengo, alfilak ez duela lauki larregi, ez ba? Hemen peoia jango luke, beraz, bere mugimendu posible bakarra hau litzateke. Baina berriz ere ikusten dugu alfila atzeratzen badugu, erreginarekin, xake ematen dugu azken hilaran. Orduan, zein izango da beltzen aukera bakarra? Erreginarekin alfila defendatzea. Baina gogoratu, zer esan dugu, erreginak, edo zer ikusi dugu, erreginak ezin duela 8. hilara babestu gabe utzi, ez ba? Babestu gabe uzten badu, dorreak xake emate emango duelako. Orduan, hemen, zuriek, lasai-lasai, alfila jan dezakete. Eta beltzek ezingo dute erregina jan, xake emate delako azken hilaran, beraz, alfila janda gero, pieza bat irabazi dugu, lehendik pare bat peoi gehiago genituen, orduan, alfil eta bi peoirekin, partida irabazteko aukera guztiak gureak izango dira, eta honekin ariketa amaitzen da. Goazen hurrengo ariketara. Hemen, ikusten duzuenez, edo ikusi dezakegunez, bi piezek dorrea atakatzen dute, baina aldi berean beltzek
bi piezarekin defendatzen dute, ez ba? Orduan, hemen gertatuko litzatekeen gauza bakarra izango litzateke aldaketak, ez ba? Aldatu ditugu bai zuri eta bai beltzen aldetik dorre bat eta erregina bat. Konturatu, hemen nik dorra jaten dudanean ezin dutela erregarekin jan, erregina dagoelako. Hau da, erregak ezin du dorrea jan, erregina defendatua dagoelako, bale? Orduan aukera bakarra da, gu dorra jaten dugunean, erreginarekin jatea. Eta orain da momentua ikusteko edo asmatzen saiatzeko nun dagoen eraso bikoitza. Bai oso ondo. Erreginak elauean eraso bikoitz bat sortzen du, xake ematen diolako erregeari eta dorre hau mehatxatzen duelako aldi berean. Beraz, beltzen urrengo mugimendua eta gero, zuriek dorra jango dute eta dorre bat gehiagorekin berriz ere partida irabazteko aukera guztiak beraienak izango dira. Bale, 253. ariketa. Hemen aipatuko nuke, sakean jokaldiak eta kalkulatzen ditugunean, saiatu behar gara beti tablero guztia buruan izaten. Askotan gertatzen zaigu, tableroaren alde batean gaudela eta ez garela konturatzen tablero guztian gertatu daitezkeen aukeretaz. Adibidez, nik usten dut hemen gure lehenengo pentsa ere esango zala, erreginarekin peoi bat gehiago irabaztea, horrekin peoi honek ez du oztoporik aurrerantza joateko, beraz, hemen estrategia izan liteke, peoia jan eta saiatzea peoi hau koronatzen. Baina purtso bat sakonago begiratzen badugu, eta zaldiaren posizioa kontutan aukinda, zer ikusi dezakegu. Zaldiak puntu bi hauek mehatxatzen ditu, ez ba? Badirudi F7 laukia ondo defendatua dagoela. Bai dorrea eta bai alfilangatik. Baina, zer gertatzen da H7 laukiarekin? Erreginak bide luze hau eginda gero, eraso bikoitz bat sortzen duela. Xake matea mehatxatzen dugu H7 laukian, eta aldi berean alfilare mehatxatzen dugu. Orduan, beltzek, esango nuke bi era dituztela xake matea saihesteko, bat izango zen hau, eta orduan jango genduke alfila eta pieza bat irabazita gero, abantaila gure esku dago. Eta bestea, aukera bat, izango litzateke bidea ustea erregari, baina konturatu jokaldi hori ez dela ona, zergatik? Xake ematen dugu hemen, eta xake amaitzen dugu orduan. Labur biltzeko, mugitu dugu erregina tableraren beste aldera, bi mehatxu sortuz. Bai alfila eta bai H7an matea. Hemen ikusi dezakegu, bai baltzak eta bai zuriek sortu aldituztela mehatxu desberdinak.
beti goratu behar dugu mehatxu handiena dela beti xake matea mehatxatzea. Orduan, hemen zurien txanda da. Eta zuriek zer egin dezakete? Ba, bostera mugituz, daude xake matea mehatxatzen eta dorrea. Hori, esan dugune lehenengo baltzek egin beharko dutena da xake matea saiestu, ez ba? Eta zein da duten bide bakarra? Ba, duten bide bakarra da peoia jartea hor. Eta orain zer pentsatu beharko genduke? Ba, beltzek dituzte bi aukeraz, ba? Bata da peoia jatea eta bestea da dorrea jatea. Zer gertatzen da peoia jaten badut? Oin, mehatxatzen dut xake matea hor, baina ja dorrea ez dago mehatxupean. Orduan, peoia jaten badut, erregina baltza lauki honetara etorriz, xake matea saiesten du, eta zuriek ez dute abantailari lortu. Orduan, momentu honetan, gure jokaldea izan beharko da, dorrea jan. Egia da, beltzak beraldetik daudela dorre zuria ere mehatxatzen, baina guk dorre beltza xake eginez jan dugunez, xake hori saiestu beharko dute beltzek, erregea mugitzea besterik ez dute, eta orduan, bigarren pieza bat lortuko dugu, gure dorrea defendatuz, eta irabazita dagoen posizio bat lortuz. Hauarik eta zailtza iruditzen zait. Orduan, saiatzen bazarete zuen kabuz asmatzen, denbora eramango dizue, denbora gehiago. Aber, kapazak zareten. Hemen gauza da, edo nik ikusten dudana da, erregea eta bai alfila daudela G7 puntuan xake mate bat mehatxatzen. Baina, alfila momentuz, dorrea duen zerdian, ez du topoa du bere bidean. Orduan, bururatu alzaigu, gu kapasa bagara alfilari bidea zabalik ustea dorrearekin mehatxu handi bat sortuz, ba, agian materiala irabaziko dugula. Posizionetan ere kontuan izan behar dugu, zuriak ere arriskuan daudela. Eta adibidez, pentsatu dezakete zuriek alfil hau jateko aukera dutela, baina orduan zein izango litzateke beltzen erantzuna? Zaldi hau janda xake matea. Orduan, gauza guzti horrek, edo bi gauza horiek auki behar ditugu kontuan. Bata da, beltzek mehatxatzen dutela beren aldetik xake mate bat F2an, eta guk nahi dugula bidea zabaltza alfilari G7an xake mate bat mehatxatzeko. Nora mugitu dorrea? Ba, dorrea F5era mugitu dezakegu. Eta zer gertatzen da? Alde batetik, dorre beltza eta erreginaren artean jarri garenez, orain beltzek ezin dute zaldia jan,
ez ditzatekelako sake mate izan. Hemen, erregina jango nuke dorrarekin. Orduan, beltzek ezin dute sake mate eman. Eta gogoratu, gu gaudela, mehatxatzen sake mate bat hor. Orduan, beltze zer egin beharko dute, sake mate horretaz babestu. Eta euren aukera bakarra da, dorrea hona ekarrita, zaldia defendatzea. Baina orduan zer gertatzen da? Erregina jaten dugula, eta material abantaila oso handiaz geratzen gara. Eta material abantaila oso handiaz aparte, hurrengo jokaldian dorrea 7. hilarara ekarrita gure atakea jarraitu ahalko du. Eta baita ere, alfil hau zintzilik dago. Beraz, jokaldi apurtxo harrigarri honekin, ikusi dugu zelan partida irabazi daiteken, ez ba? Zek hemen, gure dorrea konturatu zelan hemen gure mugimendu hau eginda, gure dorrea hiru pieza desberdine jan aldezaketela. Dorrea jan lezake dorre zuria, dorre beltza jan lezake, erreginak ere jan lezake dorrea, eta peoiak ere. Baina hiru mugimendu horrek ez dute balio, zergatik? Sake matea mehatxatzen dugulako G7an. Hurrengo ariketa. Lehenko bideoan azaldu nuen zelan askotan gai taktikoa azaldu baina aipatu egin nuen. Zelan askotan gai taktikoak ez datozela bakarrik. Posizio batzutan gai taktikoak beste gai taktiko batekin datoz. Orduan, hemen zein da jokaldi irabazlea? Jokaldi irabazlea jokaldi hau da. Eta zergatik? Mehatxu bi sortzen ditu. Bata da, alfila nago mehatxatzen, eta beste aldetik nago ere mehatxatzen erreginarekin G6an jan eta sake matea jokaldi gutxitan. Ezer gutxi egin dezakete beltzek honen aurrean. Adibidez, beren alfila defendatzen badute, zer gertatzen da? Ni peoia jaten dut, beltzek ezin dute erregina jan, dorra dagoelako jokaldi hori oztopatzen. Hemen jokaldi bakarra beltzentzat izango zen H8ra jotea, eta orduan guk sake matea egingo genioke hurrengo laukian. Eta saiatzen badira G7ko peoia hau defendatzen, adibidez jokaldi honekin, orduan alfila jaten dugu, eta dorrea eta erreginak bestearen burua defendatzen dute. Ariketa hau lekuz kanpo dagoela iruditzen zait, zeke azaldu genuen eraso bikoitza dela pieza batek aurkarearen bi pieza mehatxatzen dituenean. Baina adibide hau desertaltze eraso bat da.
Zein da soluzioa? Ba, soluzioa da peoi aurreratzea. Peoi aurreratzean, peoi honek mehatxatzen du erregina eta alfila dago zaldia mehatxatzen. Erreginak balio handiagoa duenez, ba, erregina jarri beharko dugu salbu, baina ez dago laukirik non erregina salbu egonda zaldia ere defendatzen duen. Beraz, erregina mugitzen den momentuan, ba, alfilak zaldia jaten du. Eta zaldia jan aldu peoia? Ba, ez, zergatik? Ba, peoia pieza bi zuribik defendatzen dutelako, orduan. Naiz eta jokalde honena den gutxienez zaldiak peoi bajatea, zaldia peoia jaten duenean, guk zaldiarekin jan dezakegu eta pieza irabaziko genduke. Hau ere, adibide apurtxo bat kuriosoa da. Zekegia da, eraso bikoitz bat gertatzen dela, baina kuriositatea da, kasu honetan, eraso bikoitz hori eta gero, non dago eraso bikoitza posizio honetan, ba, zaldia ona mugituz. Egia da, zaldia ona mugituta, ba, erasotzen direla alfila eta erregina, eta egia da, erregina mugituta, alfila defendatzen duela. Baina zer gertatzen da? Ba, zaldiak mugitu denean, alfila geratzen dela mehatxatuta bi pieza zuregatik. Eta orduan, naiz eta erregina baltzak alfila defendatu, guk alfila jan dezakegu. Eta orain, erreginak jango balu zaldia, ba, erregina izango zen gure ganatuko genduke erregina dorrarekin, ez ba? Venga, goazen hurrengo ariketara. Ba, lau da ostabe kasu bat, non xake ematea eta aurkarerin pieza bat ematzatzen dugun. Konturatu behar gara baita ere, beltzak adirela mehatxatzen zaldi hau. Baina guk zaldi hori defendatuko dugu, mehatxo handiagoak sortuz. Erregina horra. Zein dira mehatxua, basak ematea hemen, eta dorra gabiz mehatxatzen aldi berean. Zelan defendatu dezakegu sak ematea hor? Ba, bat izango zen, aukera bat izango zen, peoia mugitzea. Baina zer gertatzen da peoia mugitu arren, sak ematea berdin-berdin gertatuko dela. Hemen jaten dut, erregea ezin da laukinetara etorri zaldia kontrolatzen duelako, aukera bakarra izango zen, erregina baltza jartea, erregina zuria eta errege baltzaren artean, baina hurrengo jokaldian erregina janda, xake bat izango zen bi jokalditan. Orduan, G6 ez du balio. Mugimendu hau eginda, zer gertatzen da? Aukera biditugu, ez ba? Alde batetik, peoia jan dezakegu. Peoia janda zer gertatzen da? Jak ematen dugu, erregea ezin da hona antzatorri, baina joan liteke
beltalderantza, eta kasu honetan peoi bakarra irabaziko genduke. Beraz, erregea horrantza mugitzen bada, honena izango da dorrea jatea, eta orain, erregina baltza atzerantza doanean, ez dago sake materik, ez ba? Zik erreginak jaten badu, belte erregina, errege baltzak berreskuratuko du erregina, baina, bueno, guzti hau eta gero, zuriek dorre bat gehiago jandute, eta dorre bat gehiagorekin, partida irabazteko aukera guztiak beraienak dira. Eta goazen amaitzen, azkenengo bi ariketak. Kasu honetan, zein da eraso bikoitza egiten duen pieza? Dorrea da. Eta aurreko ariketa batean ikusi dugun moduan, nahiz eta erasotako pieza bat defendatua dagoen, gertatuko dana da, bi pieza zurik mehatxatuko dutela, beraz, pieza bat irabazten amaituko dugula. Zer esan nahi dut? Dorrea F voltera mugituz, alfila mehatxatuta dago, defendatu gabe dagoelako, eta zaldia ere mehatxatuta dago, pieza bez bakarra defendatzen duelako, eta bi pieza zuriek atakatzen dutelako. Orduan, hemen, beltzek parkatu aukeratu behar dute alfila edo zaldia babestu. Baina biak ezin dituzte aldi berean babestu. Eta goazen, orain dira azken bi ariketak. Hemen zer ikusten dut? Ikusten dut alde batetik zaldia apurtze bat zintzilikatu moduan dagoela. Eta ikusten dut dorre hau ere dagoela lauki beltz batean, eta erregina duela lauki bat, non bi pieza horiek mehatxatzen dituen, ez ba? Zer gertatzen da erregina mugitzen badu zuzenean ona? Dorre hau bi pieza mehatxatzen dut, ez ba? Ze baliabide dute beltzek? Beltzek duten baliabidea da dorre aldatzea, jake emanez, egia da zuriek dorra berreskuratu dezaketela, baina orduan beltzi emango die aukera bere zaldia defendatzeko, adibidez, lauki honetara mugituz. Orduan hori izan da lehenengo kalkuloa. Baina guk, eta hau beste kontzeptu garrantzitsua da sakean, askotan mugimenduen ordena aldatuz, helburu berdina lortu dezakegu edo antzerako helburua, ez ba? Hemen adibidez, jokaldi ona da, lehenengo zuriak dorre aldatzea. Zuriak dorre aldatzen dute, erregeak beltzek ez batute nahi dorre bat gutxea horrekin geratu, dorre zuria jan beharko dute, eta baina horrekin ze lortu dugu, lehen esan dugun, laukitik beltzen bi pieza mehatxatzea, ez ba? Orduan, hurrengo jokaldian izango da sake erregeari, erregeak sake hori saiestu beharko du, eta kasu honetan adibidez errega mugituz, zaldi bat jango dute, eta zaldi bat eta peoi bat gehiagorekin geratuko dira zuriak, ez ba?
izan beharko litzateke abantaila nikoa partidera bateko. Eta azkenik, azken adibidea dator. Honek ere 2 edo 3 jokaldetako kalkulua behar du. Hemen konturatu algara adibidez, erregina honek alfila bat akatu dezakeela, ez ba? Baina dago peoi bat erdian. Baina egia da baita ere, peoia hori hortik mugitzeko oso aukera ona dugulako, zergatik peoia beste peoia ujan da, 2 pieza mehatxatzen ditugu, ez ba? Vale. Ematen du, 2 pieza mehatxatuta daudela, eta zuriek piezera baziko dutela, ez ba? Orduan, adibidez, beltzek alfila mugitzen badute edo peoia jaten badute, zuriek alfila janda, pieza bat irabaziko dute, ez ba? Orduan, lehenengo aukera horrek ez du balio. Baina hemen ere, pentsatu behar dugu eta konturatu behar gara, zer gertatzen den, alfilak zaldia jaten badu. Nik orain, alfila berreskuratzen badut, bai peoia edo bai zaldiarekin janda, beltzek, peoia janda, aldaketa bat gertatu da, ez ba? Bi aldeak dituzte pieza kopuru berdina. Egia da zuri dituztela 2 alfila eta zaldia, eta beltzek 2 zaldi eta alfila, baina badakigu zaldiak eta alfilak balio berdina dutela, beraz hemen aldaketa bat gertatu da. Orduan, badute hemen zuriek alfila jata baino jokaldi hoberik? Bai. Hemen jokaldi ona da alfila jatea. Eta zer gertatzen da? Alfila jan da, jarraitzen dute edo mehatxatuta daude 2 pieza, ez ba? Alde batetik alfila dugu bai peoiak eta bai zaldiak jana dutela, eta peoia dago mehatxatzen erregina hori. Erregina balio handiagoa duenez, erreginarekin zer egin beharko dugu. Ezin dira eraso biak saihestu, orduan hemen jokaldi honena izango litzateke peoia jatea, baina erregina peoia janda gero, guk alfila janta, 3 puntuko abantaila dugu, pieza bat gehiago dugu. Beraz, eta ariketa guzti hauetan gertatu den bezala, partidera bateko aukera guztiak gureak izango dira. Oso ondo, honekin amaitu dugu ditugu 12 ariketa hauek, eta horrela joango gara, uste dut 8 edo 9 gai taktikoekin. Agur!